Eguardion, ikusentzule guztioi. Hemen gaituzue gaur Tafailatik zuzenean, Tafailako udal pilota lekutik. Binakako txapelketa nagusia atzo hasi genuen, lehenengo jardunaldiarekin eta gaur bigarrengo jardunaldia. Igande goizez, Tafailatik promozio maila eta lehenengo mailako partidekin. Lehenengo partiduko promozio mailako pilotaria da prestatuta, berotuta ditugu, kantxara irteteko, aurkezpenera, eta pilotariak gaurko protagonistak Gorriz Iriarte eta Erniaga izango ditugu, eta Urdinez berriz, Arruti eta Alberro. Hortxe juzue, aurkezpena eskua goraz, txapak urdin. Mandu, beraz, Arrutik emango dio gaurko partidari hasiera. Men, nire onduan, iera, eunon. Eguardion, oiena. Bueno, promozio mailako txapelketa gaur haste da, eta ze itxura hartze duzu promozio maila honi? Bueno, zaila da aurre ikusten, azkenen promozio mailan txapelketa antolatzen duzunen, ikusi behar da pixkoat nola erantzuten duen pilotarik, azkenen beraientzat tentsio handiko partidu die, aukera polit bat, baina aldi beren erantzun gizune ematen dioana, eta urduritasun hori beti oten da, eta behintzat gogotxu ikusteko pilotari berrik, atzetik datuzenak, eta gero aurkezpenen esan ginen bezala arrobi hori, hemen gaurko partidun ados pilota elkarteko 3 pilotari badaude, Iraide, Lilia eta Dunixe 3 ados pilota elkartekoak die, eta hori, pozgarri ere bada. Hortxe intzaren sakea bazartuta, eta sakez tanto, sake ona, eta Liliak ezin izan du eman aurreneko sake hori. Bai, sake oso ona izan da, hor 5 erdinguru hortan, ezkerparetan, bikain baztertutako pilota, eta Lilia saiatu den arren, oso sake ona izan da. Bigarren sake hau bai. Dunixek baztertu, Liliak eraman. Intzak beste moztuta altxa Liliak. Atzera. Bi atzelaria luzatzen dutenak dira hauek. Gozo ari da. Bazartu eta ekarri Liliak, Intzak aukera, atzera. Bai, oso luzea hasiera hontan ikusten da asko luzatzen pilota, Intza sartzen denen abiadura ematen diolare ikusi du tanto hortan, eta Iraide daukea pixkoat hor jokoz kanpo, guantxeuko do lehen pilotaka da hori jotzeko aukera. Azpitik, Dunixek txapa gainean, jaso Iraidek, atzera Dunixek. Tanto luzea, Iraidek zabaldatu, baina zabalegi juntzei hor Intzari zabaldu. Bai, jokaldi hona zen, bixi-bixi atea zaio ezker horrekin zabala irikidun pilota hori, intentzioa dena zeuken pilota horrek, eta zabaleko arrastotik kanpoa, baina politie ongi atezkio. Bai, barro maldimazan oso urruti geldiko zutzeion Iraidei eta Liliai. Banakoa eta Iraideren sakea. Bai, pilotare berdinekin segidu, Sakea motxamar, atera izango. Bai, paiek ez du, motxamar. Txapa gainean, txosta erainez, tantoa Iraideentzat. Bai, hor kontuzule harko dosakekin pixka boteri hartu behar dio hor ozta pasadulako, baina gero indun jokaldie ona, hor txapa gainen erki etxie gaina txostan bile, oik zaiek izaten die jasotzeko. Eta saiako hor Iraide hor txapa gain hortan guztua zaio ibiltzie.
Hortxe, sako arro hau Bai. bai, atzea, bazartuta, Oso ongi Dunixe, hor Dunixe. ezkerra politia dauke, oso ongi luzatzen do. Eta ongi ateratzen do normalen pilota. Pilotak eharra jodu aurretik Liliak bazartuta, eta naizta ekarri duen, geho aukera torre zaio Iraidei, eta pipareta bikaina. Bai, bipareta osona, hor zuzten ikuste harrapatu dula ruti bera. Ezker aldeako pausoa eman da, eta kontrapausoan bikain. Hortxo, Iraide sartzean ena ikustea, meniteula, eta aukerak torretakoan saiatukoa. Bai, onditek egako igual aurrelaritan ez, gehien asmatzen du hortan, atzelarik nik uste, bik nahiko sendo jokatzeko modun diela, eta orduan hor aurren, gehixo asmatzen du horrek, eraman dezake partidu aurrea. Arro, Liliak, Dunixek atzera, zabalduz. Liliak zabaldu, bai barrunda, hor txeintzak. Beste biparetakoa Iraidek, eta Osona, gaina txokorako hau, bide hartuta zeukan intzak, eta berriz harrapa du. Bai, aurrekoa baino hobea ez, goingoan gaina txokoko gestu guztikin ez, oso ona bipareta da, Iraide dramentutan da ikusi izan du ez, eta zalea da bipareta botatzen oso ongiten duen jokaldi badelako, eta azkenen bakoitzak hemen bere doaiak aprobetxatu beharra dauzke ez, bipareta ongi ateatzen bada eta bipareta horrekin mineiteko bideain, gau ikusi daia lauta batekoan, bi badauzkela ez, inek. Sakea, jaso Dunixek, Liliak atzera, gozo, bazartuz. Bai, pilotaka da osona. Erki, Dunixek, beste aukera bat, atzera. Eskubi bizia behinetan Liliana, Bai, harrapatzen duen hor osongi sartzen do. Iraide zabaletik atzera. Bildu Dunixek. Intza sartukoa. Azpitik, erdira. Zabalea du, ordie bilek, jaso Iraidek. Moztuta, bai, hor, Bai, ontza osongi, hor osongi moitu du, zabalen indun deja da horrekin, gaina biek moitu ditu Iraide eta Lilia bera biek joan die pilota horren bile, eta gero txokoan zulo hundi gelditu da, eta hor txosta jo, ez jo, gelditu da pixkat Lilia, eta tanto osona intzan eskutik. Hortxe, aurrelaiak pean aukerak aprobetxatuz, bukatzen nahi die, eta hortxe momentuz lauta bikoa, gorri markagailuan, baina partido politia die promozio mailako partido. Liliak ekarri du, sartu intzaio, baina ekarri du, Dunixek atzeatu, txapaganean ez. Hor mot xamar igual gelditu zaio pixka Dunixeri eta gerri pixka geixio sartu behar hortan igual zuzen xamar jo eta txapazpira alde indio. 5-2 markagailuan. Eta Iraide sakera. Sakea indartxu, baina azpitik, ekarri Dunixek, aukera Liliak hor moztuta azpitik, ekarri Dunixek, Iraide sartuta atzea. Ekarri Dunixek bazartuta pelota, Iraide aukera, atzea, ekarri Dunixek. Iraidek zabaletik bipareta, hor aukera du intzak, moztu, txapagaina Liliak. Iraidek azpitik atzea, sartu zaio baino ekarri du. Zaiezen, oso ongiatea pilota hori. Beste bat, ekarri Dunixek. Liliak atzea. Posturez biek di oso politeke, Liliak oso ongi luzatzen do beso hori, eta Dunixe bera ezkerakin oso polite da, oso ongi sartzen do besoa, posture guztik oso ongiten ditu, eta egia da,
gustoa abiltzela bere ibide. Eta hortxe bai azkenien baztartutako pelota hoi intzak, Liliei asko sartu zaio paretan, defentsatik atzeatu duen pelota hoi intzak, eta Lilia ezin izin du ekarri Txapagaina, hirugarrena urdinentzako, eta Bai, hortxe ez, igual atzelaritan hoxe, baten eskubie igual luze xogoa da, Liliana, luzatztu gehiago iten da, eta kontraratu nixen ezkerra hobeki funtzionatzen do ez, gehiago ateratzen du ezkerpareta hortatik, orduan, hoxe, bin arteko lehia hoi ikusiko da. moztu intzak atzera du Liliak. Intzak zabaletik aukera, hortxe bilduz, Liliak ez... Hor, zalantza pixkoat egin duen ikuste, jartzerako ordunez, ezkerpareta hortatik ateako den, edo txosta jokote duen eta zalantza egin duen momentun, denakio ez, pilota askotan erortzen zaiola bera, baina konfiantza gutxixiokin ikusten zaio hor ezkerparetara botatzen duen hortan. 4:05. Burulanare badaukin barra guaine, azkenen guaine... Hoi, konfiantza hori mantendu berrauke pixkat, galdu gabe. Epa, sakia! Bai, hor bote kaxkarra indio pilotak, hor ezakit koixkan bat oiote duen edo, eta motz. Asko urrundu zaio gorputzetik, eta motz atera du intzak sake hoi, eta gorri jentzako tantoa. Eta Ireidentzat sakea. Ireide sakea bizi-bizi, arro erantzun dio Dunixek. Bai, oso erantzun ona. Zabaldu Dunixek, Ireide sartukoa, sartu intzaio, ekarri, alare. Intzak bizi-bizi atzea. Txapagainien, bai! Zabaldu intzak. Ireidek zabaleti zabalea, hor da intza, ekarri bildu. Atzea Liliak. Dunixek. Atzea zabalduz, Ireide hor da. Bildu ondo. Liliak aukera atzea. Ireidek erdi-erdian azpediatik. Zabaldo Liliak, intza hor da, ekarri, Txapagaina justu, Ireidek atzea. Hor sota manoz, bai. Txapagainean Ireidek, bilek hor die. Ireide, zabaldu ezkertziarreak egin da, oi. Tanto politxe, bai, tanto politxe, eskenitue lau. Moitue. Defentsan batzuk osongi, erasoan Liliak eta Ireide geixio moitu du pilota goingoan, ez? Lilia berak atzetik zabalea. Behartu indu hor zabaleko hortan. Txokoan moztu duen hortan ebai, eta, defentsa ona erakutsi due intzak eta Dunixek, baina azkenen lortu du, ez? Tanto horikia. Tanto, eta partidu politia oso moitue, defensan erasuen hor da hiltzen, lau pelotaren oso ondo dela. Politxe. Bai, hori izan duna igual, ez? Atzelarik sendo izatekin, aurren geixio asmatzen dunak, edo mine indezakela, eta momentuz hortxe dizte, ez? Intzak sartzen denen mine ikendo, Ireideke bai, eta hortxe guai markagailun behiru tantoko alde txori. Liliak, atzea. Erantzun Dunixek. Beste aukera, Txapagainea joitxita, intza jaso, Ireidek aukera, atzea bizi-bizi azpetik, eta ekarri Dunixek. Beste aukera, atzeaka Ireidek. Zabaldo Dunixek, aukera Liliak, atzera bizi-bizi. Ireide sartukoa. Dunixek, Bai, hor nik zerbait itea, bai, nik zango nuke bai etze ez hor igual pilota pixkoat jestea joan dela. Erasora pasanai hortan, zango nuke goina errepikapenen, bai, igual pixkoat. Ege da gero hor bukaeran Ireidere pixkoat tarten zula, eta azkeneko ikusi behar duzun hortan ez, herrin behar duzun hortan igual pixkoa pilota galdu do biztatik, eta
Txapa espiralde indio, oantxe hori lautantoko zulotxoa, bai? Zulotxoa ireki due. Azpitik xake ona, erantzun Dunisek. Aukera berriz Iraidek. Dunisek zabaldu. Iraide hor da, bildu. Gintzak atzea ezkerrez. Zabaldu, liak eta bai, hor bizi bota du Zabalea bestiek txokuen utzita eta egile esan harrapau ditu danake. Bai, aipatzeko pixko bat Lilian ibilbideen ez, iparraldetik datorkiu, iparralden trinketen eta ibili da, eta aurrelari modune bere saiotxoakin da, eta bordun naharitzen da ez, hor aurrea eta hurbiltzen denen pilota oso ongi moitzen duen pilotari da, eta ikusi dagoengoan ez, deja da horrekin zeinen ongi indun tantori. Oso partidu politie ikusten aiga, egia esan lau pilotarik ongi, berea onginez, eta momentun marka aiundan alde hotxe hori esango nukenik, geixo asmatu duelako bikote gorrik ez, tantoa amaitzen. Bukatzeko garaien, bai hor Iraidea sartu honetan hor buka behin du, hasera parte hortan batipat, eta esan deuna, promozio maila gaur hasi da, eta urduritasun, partidu politia, haidiena jokatzen lau pilotaren. Bai, nik uste, gaina txapelketan hasiera beraintzate berrie, eta maila honen lau pilotarik ez, pozgarri da, eta nahi, berezik ilusio egiten doa ez, horratzetik ikustea eta nola jokatzen duen ikustek, horre entrenamentutan ikusitxo zonen, eta oso txikitan hasik die gaina pilotan, eta hobekuntza hori ikustea zoragarria da. Denbora eskatu due Urdinek, eta bueltan berriz kantxan lau pilotarik, eta Iraide xakera. Txapa gainean da, Dunisek pelota hori, Iraidek atzea, txapa gainean Dunisek, Iraidek atzera. Bazartu Dunisek, ekarri Liliak, Gintza sartukoa, hortxe azpitik, eta hor, eta bote egile ez duen, pelota horrek. Ez, bukaeran hor botea oso txiki indo ez, gero Lilia berare oso altue da, eta hor makurtzea eskatzen zunde esente, baino egia da bote txiki indula. Bai, tanto Urdin, aspaldein ingabe zeuden, azkena Gintzak xakea jundako falta hortatiken bikote gorriek nituen tanto guztik, eta oain xakea erantzun bikaina Liliak. Txapa gainean hor, moztuta ekarri Gintzak. Nahiko indo, zaitzen hori eramateko, Eta godatik ekarri Dunisek, berriz moztu Liliak, jaso Gintzak. Atzera. Iraidek. Iraidek zabaletik. Bildut atzatuz, baztartu. Oso pilotaka da ona nahikoa, bai. Dunisek. Gainera, etorrez hor, bisi hor bai asmatu do. Baina Dunisek pixkat aurratzen da hor defenditzeko txokokoik, eta guaina abiadurakin hankata jokatuz tanto nahi Iraiden eskutik. Bai, hor uste baino geixo tireio eta gaina etorrez zaio. Bai, defentsan eta oso ongi da gaina bikote Urdine, zulo asko ez da uzten, ez da uzten ez, hor beraiei tanto inaztea behartzen du, baina ongi da bikote gorrie erasoan. Xake Iraidek, bazartu baina ekarri Dunisek, hortxe. Bai, behatz puntekin ikuste hor jestea joan duela pilota hori eta behatz puntekin eman diola. Xake, ez da guztua gelditu xake hortan Iraide indun xakeekin, baina etzan ona jasotzeko oso azpitik eta bazartuta ekarri du Dunisek, xake zaile.
eta ondoenen gaizki jo eta tantoa burdin. Ikusten da, guain saketik eintzake asmatuko baluta leno oain bezala ez, sake oso nare badauke, eta olako sake batzukin bigarren pilotak da aprobetxatzen bado, guain dike aukeran atzeatu, mine indezakeala. Bukatzen geixo ikusi dugu guain arte Iraide intza baino, jokuen aukera dunen saiatuko, intza. Aukera Liliak atzera. Oso arro Dunisek, barruan da. Moztu hor da dejada Iraide jaso, intzak aukera azpiazpitik, Liliak atzera. Moztuta paretik atera Dunisek. Atzera bastartuz Liliak, karri Dunisek, Iraidek aukera, atzera honeke. Hor da Dunisek, hor sake bote oso txarra indu. Iraide berak ere ez di oso ongi sartu horreskun, eta itzulika ikuste joan dela pilota hori ez, eta hor esan botea oso txarra indu, eta hori emateko ezinezkoa zen ez. Dunisek atzeak azetu horren da botie gelditu eta gaina alde batea indu, eta ezinezko intzaio. Ekartzea, aurretik joan bikotientzako tantua, 11. 11:06 momentu hontan, sake bizi erantzun ona Dunisek, Liliak bastartu, hoi da intzak ekarri, aukera Liliak, atzera zabaldu, bildu Dunisek. Iraide bote txikien jo baino jaso, intzak, atzera eskerrez. Iai ez da botekin. Liliak, azpitik, bastartu ekarri Dunisek. Zabaldu Liliak eta hor berrize zabaleako. Badauke, posturen gainean ikuste osongi gordetzen dula. Azkenen momentu horretan nik neonek ez usten harrapatu nau. Hor atzea moztu eta zabalen bikaine dejada. Eta nik uste hoxe ez, igual intzari berari falta zaiola, Dunisek atzetik osongi da, lana ongiten, luzatzen ere baina igual intzari igual laguntza txori ez, pixkatatzea xio atera, eta berak emine indezake ikusi da abiadura hundi ematen diola, eta moiture ongiten dula pilota, baina eskutu xamarren da bile, eta igual hoxe ez, pixkoat aldula pixkoat atzera xio atea eta Duniseri pixkoa lagundu. Defentsan oso ondoa da, baina erasoa pasatzeko pixkat, era jentzaio hor. Aukera bazeuken, hor aiatuta erasora pasatzeko, baina hor txapazpira aldin dio. Ematea junda, baina azpira juntzaio, eta hauen igual ikustea urduritasun puntu hori ez, Dunisek da intzan... Nik esango nuke igual hori ez, Dunisek suelto xo ikusten da, harintxio, intza ikustet pixkoat sartu behar hortan ez, konfiantza hartu, pixkoat pilotakada pare bat ikutu, oso sake ona askotik kontan, eta ez du esku izartzek euki. Ikusi ditugu, botiek ez oantxe tira, urrunak gelditu egititula hor. Egi da, ez da erreixa pilotalekue jartzeko. Ikusi da. Iredek bildu intzak. Bikain. Ezkerrez tira dio, baina ekarri Liliak intza berriz sotamanoz Iredek txokoa. Liliak zabaldu nahita, luze, eta hor
Bai, hor mina iten nahi da, igual espero ez duen tokira ebotaz, pixkoa tankata jokatuz, luze jokatuz, eta hor zaitasun gehixokin dabiltze, eta, bueno, bikote gorri oso sendo egia da, bueno, ere ongi ezautzen diela, entrenamentu guztik elkarrekin inez dabiltzela, egia dare Dunixeta intzare, bai, txapelketa askotan ikusi ditula elkarrekin eta oso bikote ona iten duela. Baina gaurkoan ikusten denez, momentu behintzat eraginkorra xio dabil bikote gorrie eta partidu ona iten beraien eskutik. Eta tanto hilaratxo baten beherrien bikote urdina pixkat konfiantza hori hartuta sartzeko partidun, Bai, pixkoat aldatzeko dinamika igual, tantotxo bat ingo balu, gero aztuiten da batzutan, baina saski ere hortxe dago, pilotan bat bilatu, bueno, igual zurire etzaizo gehi gustatzen, baina arerioi gutxio, eta horire kontun hartu beharko lukea, tanto bat ikia lortzen badu, bueno, pixkat saski aldera joan, eta pixkoat saiatu dinamika aldatzen, saketik beratik rehintzak ikusten delako, mine indezakela, Bueno, eta Liliak, osan behar da, atzo, gripe egin da zela abisu jasagan nula, baina... Bai, atzo, erdi gaixo ibilie da, goain garaie bada esan garaiontan nolako berrek izatetu gaixotzen galako, baina, bueno, zorionez, hemen dago, eta gaina maie honen, sasoi erakusten dorrek, azkenen, azkar ematen dira buelta zorionez eta gaur hemen da eta gaina partidu ona iten. Bueno, samezela, 15-6 bikote gorreie aurretik eta Iraide sakera. Sakea, bizi bastartu eta ezin izan. Hor asmatzen nahi da, eskue ongi sartzen duen boteare ongi eraiten dionen, gero sakea oso ona ezkerpareta hortan, eta oik lantzaiek die hor oso ongi. Bai, asko sartu da. Bai, bosterdin gurun hor bikain sartutako pilota. Oso ona sakea Iraiden aldetik. Eta 16 eta 6 hamartantuko alde haundile. Partiduko momentu hontan eta gorriek berriz ongi oingoan Dunixe ondo Iraidek aukera atzea azpitik eta hau da Iraidek jaso ozta intzak zabaldu bildu Iraidek ordie bilek ekarri intzak Iraidek azpitik ekarri Dunixek atzea bizi, aire zintzak, bildu. Horri guzti biparetan aizula, ez aiotea baino horre zertu pixkoat eman azuken. Atzelarik, atzea bilek, arrotu Dunixek, bastartuz, Liliak ezin. Hortxe bertzuen pixkate, Bai, behartzuen. Eta zuloare ikusi duen ikuste lehen horre geixio kostatzen nahi zitzaiola, hor pixkoat asmatuko balu eta behartu ezkerralde hortan bike geixio sufrituko lukea eta hor badaukea bide bat urratzeko. Zabaldu, aseran asko zabaldu zaio da kanpo juntzaio intzaio, baina hor bai ezkerrakin gaina sartzea, desente sartzea eta miniteko aukera badu. Saketik somatzen du guaintzak. Oi! Bai, bote txiki xamarra, baina ongi sartu dio, osoa. Atzea Dunixek, Liliak aurrera zuntzaio, baina ekarri. Hortxe, inkomo, dabiltze momentu batzutan hor botiekin, Bai, ezakit lurra izan diteken, pelotar lurren, bai, ezakit gero urrengo partiduneik antzemango da, baina egia da, bote batzuk raro xamarrak ere. Oso, ondo, Liliak hor pelota horta. Bai, inditula. Ona zen jokaldi, baina egia da, hor batez azpitik ibiltzen duenen pilota oso botela motza ikendula, Bai, eta oso azpitik hartu du aurre intzak. Bai, oso baju zen. Bipareta iteko intentzioi oso... Bai, bote normala inizan balion ikuste, ia
gainen izateko modukoa zela, baina bukaeran bote oso txiki indio pilotarrek. Da, tanto txori lortu dueko urtinek, baina berriz tantoa gorri, mazazpeta zazpi. Nik zango nuke gorrike oso sendoa diela, tarteka horrezkerra bietu dionen da bai, igual baten bat utxein da, baino bieke defentsan sendo eta utxegite gutxi inez. Baita, alkar ondo ulertuz pikote gorrile ez, ikusi dugu lehenoko tanto batzutan, urdinek naizala defentsan ondo daitu bitek batean moitzela askotan, eta geho, Eta iraide ongi, horre aurren bukatzen nahi da, biparetakin ikusi du hasieran mina indula, guain moztutare bai, aldatzen nahi da jokaldie, bipareta, luze, motz, baina beti ere indarrekin eta hankata ez, eta horrek azpitik asko balio du. Bai, mina iten. Erantzun ona Dunisek, sakeai, Liliak atzera. Ai, hor geisten hasi da. Hor nik uste eta geistea joan dela. Eta utxe. Hori izan duna ez, pixko atzaskin beste zerbait bilatu. Pelota horrekin azkenien ikustea. Tendentzie berdintxu ezen ez, zenaiz eta huts bat obi sortu, no? Beste zerbait bikote gorriak bilatu behar da saskin, eta... Orduan, ja. Zehatatzeuen, eta... Bizitxegoa izango da igual, eta... Azpitik eta, demo amongo di hartzeko, baina, beti aldaketak eragiten do, kezka. Eta hoen sakian botea jarri, eta dana. Ege da berarire intzari sakerako bakontuz bilio harko dula aurreneko bote hori ongiteko. Baina, errestoan da honantzat, kezka horire, botean olen gote du. Sake ona, bazarta, eskubizerazuko aukera, luze Liliak. Geixio ateatzen da, luzatzen bali badu, geixio luzatzeko aukera eukiko due, eta azpitik ibili ezkeo hori abiadura hundikin torreko da. Sopilotaka da ona hori Dunixen eskutik. Dunixek asko bazartutako pelota, eta ezin izen du Liliak erantzun. Pelota aldaketa da tanto txoi lortu du ebentzet. Eta kadatxoa beharko lukea, biru tanto seidan inezkio, beti atzetik zatozen horrekin, aurkari ere pixkoat urduritzen hasten da. Eta erreskan hiru tanto lortuko balitue, berriz partidun sartzeko aukera. Partidun sartu. Eta tante batetik esan behar da, txapelketa luzie da, eta tante batetik garrantzia izan laike eta aldan. Tanto gehiena... Sake oso ona guain, garrantzitsu. Sake oso ona. Guain hemen kotillero lana, pixkoa lasaitzeko. Esan du ez, azkeren atzetik etortzen dienen, eta ikustezo 22. gertu da hola, baina inin behar die lau tantoik, eta ikusten da guain belota aldatutare mine indezakeala. Eta partidun sartzeko aukera ikusten zaioa egia esan. Konfiantza kontu ere bada ez, azkenen ikusten zunen pixkate gauzekateatzen diela, seguro nahu intza bera eta Dunixe hor animatuko diela eta partidun sartuko diela, eta gorrik, partidu oso nahiten haidien ontan, bintzat bere eutxi beharko liokea, urduri jarri gabe, benta oita birabiden 8 tantoko aldea hundie da, eta hori sekudeatzen asmatu beharko lukea berez. Hortxe berriz bueltan lau pelotainek. Eta gustatu zaite ez, azkenen horire sinale hona da ez, tanto egin duenen saskira joan behar duenla pentsatzea, hori berai pilotari atea zaioa, eta hori, pilotari izateko ez,
hortxe, dena euki behar da ez, pixkoat burue dena, eta hor gustatu zaiba nola joan dien pilota ezberdin baten bile ez, askotan tendentzie delako azten dien pilota horrekin hasita bukatzea. Sake ona, atzea, intzak, atzerago. Liliak baztartuz, Dunisek, ekarri berriz. Atzain, Liliak, Iraide sartukoa, atzea. Hor gorputza sartu zaio paretatik, ekarri, oi, bai! Ekarri du, Liliak, ozta, aldatu da, eta hor bai, paretatik ezker ziarra intzak, eta goen gontan bikainaz modu. Bai, baina tanto torri da pixkoat ez, asko behartu du Lilia, eta gero intzak partidun guztintzear aukera gutxi eukido gaina aurren hartzeko pilota, eta guain bai, eta hartu duen hortan bikain bukatu du ez. Orduan, ezkerra asko bilatzen badioa Liliari hor gaur duda gehiokin da hola, aukerak eukiko intzak berak hor bukatzeko. Hortxo, 11. Sakea intzak, karri Liliak, Dunisek. Bazartu, ekarri Dunisek, Iraidek. Txapa gainean utzi, ekarri intzak, aukera berriz atzea zabaldu. Intzak bildu, Liliak atzea. Ekarri Iraidek. Intzak aukera, zabaldu, hor da Iraide, bildu, zartu, bilek hortxe paretatik. Hor ezakit Iraidek ez dunan kaukertu. Ekarri zabaletik. Ekarri txapa gainen. Bi pelotarik. Oso ona atzeak etorreta intzak. Hortxe moztuta Liliak. Ekarri Dunisek. Moztu Iraidek. Ekarri Dunisek. Aukera berriz Iraidek. Atzera. Tanto garrantzitsua da, Bai, oso. Da, saiatzen nahi diegotik. Zabaldu intza, barrunda eta ekarri Iraidek. Pelota oso zailezan, eta guain bai. Tanto bikaina egile esan Lauren aldetik. Hor bai Iraidek tanton da zerbaitean abaritxu doan kanseitu nindo keinu ezakit gelditzeko igual autu egin barrako luke pixkoat, ezakit igual beroan, baina zerbaitean abaritu dula bai, hor erdiko jo, ala ere zabalen eman duen ekarri du pilotari, oso pelota zaila, pasatako pelota. Eta tanto bikain eskaini dute. Lehen hori izan ditu, pelota bat baino gehiago oso zailek, eta tanto oso ona, 12. Bikote urdinentzako, eta, bueno, 10 tantutik, 6 tantua murriztu due markagailua, eta emozioa. Bai, beste tanto bat urdinentzako. Zalantza askokin da hor Lilia, nik uste burulana dela badaki pilota bikateatzen, badaki hor eta beldurra hundikin nahi da eskori sartzen ez. Eraman ditunak jartzea joaten da, baina karo indar pixkoat ez bazaio ematen pilota hori ere ez da jatzen ez, eta buru lan hortan da bile bere ezker esku horrekin, eta hori, bueno, urdinek horren jakitun oain gehiago haidie bilatzen ez. Asmatzen aidea bai, oaingo tanto hauetan, intzak. Karritel, eta usak erantzun Liliak. Txapa gainen ez, eta txapara. Bai, oso indargabe sartzen du esku hoi. Eta, bueno, aiatzea posible dago, egin gutxi falta izan zaio, baina indar geixio sartu barra da hor Iraiden lana izan barko du, bueno, ikusten donen pixkoat arrimatza dina, bera ere atzatu diteke pixkoat eta ezkerrekin laundu, boleaz. Oso ona dauke, gaur ez dugu ikusi, baina asko sartza da, konfiantza ondila dauke bole horrekin, da, bueno, pixkat igual, oku hoi mozte aldea. Bai, eta goi, bueno, gelditzeare berriz igual ez, pixkoa partidue, eta kada luzea iten nahi dagoain bikote urdineta. Lau tantoa jarri die bikote urdineta ikusta konfiantza geota gehiokin. Bai, eta pelota aldatzek eragin duen zerbait ez, azkenen oso eroso zebilen bikote gorrie lana onginez,
beraien egon ginez, pilota aldatu due, eta bueno, oain lanakin berriz egorrik. Paretetatik Karri Dunisek, Ireidek aukera, atzea Motxamar, zaio. beste aukera bat, atzea Karri Dunisek, berriz Ireide hor da. Una pilotaka da. Eta hor, bai, horre. Ezke baino geixo tire jo. Ezkerrez sartzeko pilotazun, hor indar geixo eman dio, pilota ikututa zien, eta hor ezkerrakin sartzeko pilota zen. Bai, uste baino geixo tire dugu, baztartu da, eta hor eskubiz jarreta zeon. Oain kontu zibili beharko du ere pilota aldaketakin saketik Ireide berak, pelotan botea. Bai, eta bote, egia esan bestiek naturala hoi igualen gontzen. Bai. Ez ikusi holako bote txarriko raro egiten. Eta pelota honek, lehen ikusi jo batzuk, eta pixka eta hor aurrek alde hortan zabaldin da. Atento honberko gue. Saka Ireidek hor, bai, bote txikilein dio, baina Karri atea du. Txapagainen utzi, bipareta intzak pasa egin da hor. Bai, hor, zale egizin, azkar egizin. Gehi joatako zala ustezun bipareta hori, baina ez da atea, zutzenien zabalea bitu da eta hor. Bai, hor pasatako, hori, gehiegi zabaldu den pilota hortan. Ireide. Bueno. Irekie, gorriri etzaio asko falta, baino urdinek lehenotakada luzein due, gorrik tanto bakarra guain pelota aldatzea lortu duenen. Bai, eta lau tantonaldea. Sakie behaiek, da... Hoxek, konfiantza lehen pixka galduta zegena, berriz hauek konfiantza egin datozte atzetik aurrera, eta ea zeiteuen tantontan. Zabaldu Dunisek, Ireide hor da, atzea Lilia, atzea, arro, bazartu, Karrikoa zaio zen pilotaka da hoi. Ireidek aukera, zabaldu egin du, dejada Karri intzak, eta hor azka. Etzen txarra, eskun ongi sartu ezkeo abiaduran txokoan osongi jetxitako pilota izango zen. Baina, bueno, zaitasune bazeuken ez, beti sotamanoz jokaldi horikia zailegoa da. Azpitik eman da zetorren, hortxe. Eta guain hoxe, bueno, zalantza gehiago bikote gorringan urdinen baino ez, urdinek serio xio, utxeikeikin gabe, pilota ongi moituz, ezkerpareta hori bilatuz, eta gorrik aidiegoen, bueno, zalantza gehiago izaten. Karri, Liliak sake hori, atzea Dunisek. Liliak, oain bai pelotaka daunaz, baztartu Karri Dunisek. Hor da Lilia berrize, azpitik baztartuta Karri Ireidek atzera. Luze Dunisek baztartu, Karri du Liliak. Intzak, bizi, atzea. Eta hor... Ezkerra gindu dein do nik uste. Lehen Dunisek pasatzaiona ez, hor ikututako pelota zan hor intzak azpitik txispakin eman dio. Eta... Lehen esan duen hori ez, konfiantza hori zer denez, partidu baten hola galdutxeken ez, oso ongizoaz, hogeita bigarreneko oso gertu ikusten dozu, eta buruk alare ez hori ez, maiera hontan, eta pixka gorriri hori falta ez, sinistea gutxi falta zela, eta bueno. Bai, esan dugu, 18 eta 8 egon diela, eta bitu gauza zardien, bitan dota harrima zaizke. Hortxe, intzak aukera, azpitik atzeatuz, Lilia hor da beste inbeste, baztartu. Una pilotaka da nahikoa. Dunisek, ia Ireidek. Erdiak flota, zabaldu intzak, eta hor, Bai, ongi, guain berriz kontrara hoi ez, urdine bereien aukeratan sinesten, intza berare ongi moitzen, eta ezkerrakin, bai. Konfiantza gehiokin, bai. Eta hor. Nik gelditzea ez nuke karteko ikusiko ez, takada haundi xamarra horre... Tanto batea erremozo ezke. 18 eta martziztenen gelditu die,
etzen autu txarra gelditzea, baina guain ba, 18-10-tik 18-rainoko bide hori irain du ez, eta nik uste guain bai gelditu hartzela. Berko lukela, bai. Intza xakea. Xake ona, bastartuta, ekarri. Bai, hori xake zaie zen. Erantzun ona, aukera intzak, atzea, bizi-bizi, azpitik. Luze, Dunixek, bastartu, ekarri. Dunixek, Liliak, intzak. Zabaldu, hor da ireide, bai, aukera intzak, atzea, bizi-bizi, boleaz, oi, eta sartu hor esku hortan ondo pelotak da hoi, atzitik Liliak uste deskabin diola, baina tanto eta markailua berdintzea, ameretzina, eten aldia eskadue. Bikote gorriek. Bai, baina bueno, nik uste bai gorrik pixkoa zalantza gehiago induela, baina urdinek bere ore hobekixo iten hasi diela, ez? Ezker pareta gehiago bilatuz, ba gero intzake aukera gehiago bukatzeko, ongi da moitzen, eta guain ba, bueno, jo dituen pilotakadak oso ongi jotakoak izan die, hor, oin erdi buruz gain pasado iraide bera, bolea saiatu da, Liliare etzen horratzen zion, baino, hori, beldur gehiokin oain bikote gorria, suelto xio bikote urdine, eta partidu hasieran justo kontrako ikusi du, ez? Eta, bueno, txe maitze. Pelota aldaketak intze aldaketa indun markagailuan, Emozioa, hogeita bira biden emeretzina. Ikusi dugu, ez? Pelea hoi zehola, eta geho naiza markagailun aldein, ba, bueno, berriz hor da, emozioa. Bai, burulan hori ez, inberda horrez gelditzea ez, bueno, aukerak intzaude, ez da partidu egalduta, lortu du, bai, emeretzina berdintzea, baina, bueno, berdin daude, tanto kopuru bera da hogeita birako hortan, eta hor segi berda. Segi, eta sinetxin berda ez, aukerak daudela, ba, bueno, hogeita bigarren tanto hori lortzeko. Hortxe ba, bikote gorreie alkar animatzen, zein, ireide Liliai. Urduri, kanpoan bai, antzumatea, hemen gurasoai eta behidatu. nola idien, bakoitzen beriei. Hortxe baintzak, sakea, motxa, ona da, karri Liliak, Dunixek, atzera. Bastartuz, ekarri Liliak, intzak, atzera, moztu Liliak, atzea Dunixek, Liliak, atzeatu, bi atzelaiek, zein baino zein, intza sartukoa, atzea, ezker horma jota atazaio, ezkerrez, intzak, bina artea, iredek zabalduta ekarri intzak, Liliak, atzera. Ireide, etorri atzea eta atzeatu, nahi bezala ez du jo, baino intzak. Atzera, hortxe moztuta Liliak, ekarri intzak, beste aukera Liliak, atzera bizi-bizi, azpitik, ekarri Dunixek, atzea Ireidek. Pelota eharra bastartuz Dunixek, ekarri Liliak, intzak bizi, atzea zaile da, eta hor bai pelotaka da oso ona intzan partetik, eta tanto aurdin. Bai, nik uste Dunixei dela lan asko iten ez, partidu guztin damaki berea oso txukurinez, bera horrongi jarrita, eta bueno, guain intzageri aukera gehiago sortzen ez, ezker pareta hori bilatzen dunen ba, bigarren pilotaka dare hobea gelditzen zaio, eta hobekiai da guain bikote urdin. Eta kontrara nik uste Ireideek partidu guztin zehar edo hasieratik erakutsi duen ausardio pixkoa falta zaiola guain ez, berak badaki erritmo aldatu dezakela, minein dezakela, eta guain berrize esku pixkoat motxoak indabil ez. Sakez, oain gontan, bik intzan sake hoi,
ezkerrez ezin izan du Liliak ekarri. Bai, eta buelta handi litzeke, ez? Bai. 18 eta 8 ustete komentatu dula ziztela. Eta 21 eta 19. Buelta ondile zuen ematen olakoa aldi eta gaina izien bezala bikote gorreie. Olako bueltek izan bertzunei, baina tanto horren ondoenen pelota aldaketa eta partidua erabat aldatu da. Azken sakea Intzak, Liliak. Ekarri Dunisek, atzea. Moztu Liliak, alau da Intza pelota hoi, atzea bizi Ireidek, ekarri Dunisek. Liliak, atzera. Dunisek frontuxa ondo aprobetsatzeu eta askotan arrotzeu pelota denbora emanez. Bai, eta ezkerrakin lan handi egiten du, eta hori mailan, batez promozio mailan asko alde handi da. Lilian pelota hoi, beste aukera Moztu indarrez ator ekarri. Dunisek ezkerrez jarrikoa, bai Liliak, Intza. Atzera, bizi dator, hor bai. Dunisek, atzera, ekarri Liliak. Hau, txapa gainean Liliak, txapa gainean Dunisek eta tanto... Bai, ona horre... Urdin, eta ez dakit hori mundan, baina eharka eta zaio ospau indu, egile esan, ez dakit. Ez dakit ez aie da hemendik jarritzea, berak uste nahi baino bekio nik uste atea zaiola, eta golpe nik uste gorrintzat, psikologikoa bai. Gorrintzako, bai. Urdinek berriz, ikaskizun hori 22 arte lanen segi berra daola, eta beti daola aukeran batez, aurre iteko. Eta gorrik berriz, nik uste gaur golpea hundi xamarra hartuko duela, 18 eta 8 aurretik joan da, gauzeko oso ongiten aizien gaina, esan du nagusi ziela, bukaeran eta oso ongi aizielako pilotan. Baina gero pixkoa zalantzatxo batzuk bai sortu zaizkiola, batez Liliak horrezkerrakin ikuste beldurra hundikin eman diola pilotai, hortik erasorako aukera hundik etorri zaizkio Intzari, Intzare hobeki hasi da pilota moitzen. Eta nik zango nuke Dunixe partidu guztintzear maile osonen jardun dela, esaten haituga eskuinekin luzatzen dula eta ezkerrakin lan handia egiten du eta nik uste promozio mailan ezkerrak ongi funtzionatzek asko balio dula. Holaxe, azken emaitza, 29 urdin, eta, promozio mailan partidu batekin hasigia. Bai, nik gozatute ez, partidu ikusten, hasieratik gaina oso gauz politek ikusitu, defentsan, erasoan, ikuste pilotarik osongi ibili diela. Baina, aurreneko partidu ere bazeukean, eta tentsio hori nabari edagerikoa zen. Eta gero bukaeran, buelta haundi ematea lortu do bikote urdinek, bikote gorri ebanaiko burumakur ikusten du momentu hontan. Baina altxabarra dago ez, bere entzate txapelketare luzea da, joan etorriko liga jokatuko duelako, eta aukerak eukiko ditue, bere maila, hasieran eman duen maila hori ematen badue, berriz hortxe honen die. Bai, hori da, ez, hasi dien bezala da partidue, zein nolako maila eman duen ikusita, urrungo partidutan aukera gehiago etorriko zaizke. Bai, noski ez, azkenen hasiera besteik ez da, egia da mine egiten dula zuke aurretik olako aldea duzunen, eta ja kasi puntu hori poltsikoan ikusi duzunen ez, buelta ikaragarria izan da. Baina, ikaskuntza bat bezala ere hartu behar da, seitu inbar dela jakiteko eta aurrea inbar dela, 22 iritsi arte. Eta hortxe, ja bigarren partiduko protagonistak berotzen hasi zaizkio, lehen mailako partidako protagonistak. Lehen maila atzo hasi izan, lehenengo jardunaldia, Larraintzarren izan ginen, han Turriaga eta Orbegozok oskoz da arrastian kontra izan ziren, bikote gorrile gailendu zen, eta gaur kontan gorri Mujika
eta Ruiz de Larramendi izango iteu, Urdinez berriz Barrokalda Perez, eta bueno, nobedade bezala esan ber, bikote gorreien Maite aurrien ikusiko dut. Eixe izango da ez, bere bilbideen falta zitzaiona, aurren jokatze hori. Horrek albidetzen doa Izeba Jobak elkarrekin jokatzea, egi da, maitentzat ez dakitez responsabilidade hori badela, ez? Ezkenen, aurren jarri behar da, baina aurrene jokatu behar da, ez? Eta, tramentutan hor dabile aurreko jokoi hartzen, edo hartu nahien, baina egi da bizkartzain osona daukela, ez? Olatzek bere maile ematen bado, lanak asko erreztuko dazkio Maiteri, eta ala bada, ikusko ez, boleakin mine indezaken da mina hundi egiten du pilotari eda Maite, eta horre asko nasteko aukera badauke. Eta gero ikusi beharko dare, Alejandra ez, maili badakiu zenbait jokatzen duen, lauterdiko txapela iraztetik dator, horrek konfiantza ematen du beti. Eta Alejandra, promozio maila hortatik gora hilo da aurten, eta egia da San Fermin torneoan gurekin lehen maila hortan ibilitzela, oskozekin bikotein da, eta partidu on bat reiteko gai izan zela, baina oia binakako txapelketa da, eta ikusi beharko da ze bikote osatzen duen mailik eta Alejandrak. Hoi da txapelketa San Fermin eta baino luzeu da, eta aseran ez di ezautzen alkarrekin jokago abediak, baina pixkenan elkar ezautzen junala, errexago. Eta olatz berriz, binaka hondik aspaldin ikusi gabe geunden, azken urtean Argentinan izan deulako, handik bueltan lautardien ikusi dugu arte, eta guain azken partida ez, lauterdiko finalan aurretik ikusi genuen binakako partido jokatuz, eta azkenengo ikusi genuen hartan, konfiantzan eta gustoa jarduntzan olatz, eta konfiantza hoi izango gaurre. Eta nik uste gogotxo hartu dula txapelketa ez, Maiteri ilusio egiten zion bezala olatzakin jokatzea alderantziz ez, azkenen, bere erreferente nagusia Maite bera izan da, etxetik bestek ez ikusi ez, pilota eta Maite, eta guain berekin jokatzeko aukera eta berari laguntze horreko ilusio berezie iten diola adierazi do, eta, ikusko da ez, ze bikote eskaintzen diun hori bai dela bikote berrie, eta ze eskaintzen duten lau pilotarik gaurkoan. Gero Magic, izan behar da hor, saketik asmoazko mina hundu jeiteula ez, eta hor... Ona daukena da Maitek eta entrenamentutan ikusi du ez, boleaz hor atzelariri pilota zaiek kentzeko gaie badaukela ez, eta hori asko baliatu dezake gaurkoan. Eta ikusiko du ez, promozio mailan ikusi du momentu batzutan bote oker xamarrak eta batzutan ezin jarrez ibili diela, hemen beroketan ikusten da ez, bote irregular batzukre iten ditola pilotak eta horrekin erne ibili beharko du gaur pilotarik. Hortxe beroketa lanetan lau pelotariak, eta txarta txiki bat ingo dugu, eta bueltan berriz laizteir izango gara pelota partidu hasteako. Gero arte.
Mentxegea bueltan berritze. Lau pelotarik prestitulua esan due, aipaileare gerturatu zaie, eta laizter emango diogu. Hasiera bigarren partidu honi. Azken sakeak. Bai, ikusi beharko da, Ernebil beharko du, horre saketiko bain maik, sake proba hortan ikusi da, gelditu indela pilota, batzutan tia egiten beste batzutan gelditu. Horrekin lana eukiko du gaur. Torri ganen atzore pasazitziune eta gaur bai pegatinak jartzen hasi gan hontan ikusten da ezetasune da hola bestela jartzen hasten ganen eta erortzen zaizkiunen seinale, hor ezetasun handie somatzen dela atzore gertatu zitziun gaur bai larri izan du gaba bai publizitate hori jartzeko eta ikusiko igual horrek ere eragin izan dezake ezkerparetatik nola ateatzen den pilota. Hortxe lau pilotarik aurkezpenera, bikote gorreia esan bezala aurrelari bezala Mujika, Ruiz de Larramandikin, eta Urdinez berriz, Barrokal eta Perez. Gorri, sakea. Sakea gorri, Maitek hasiera emango jo orduan. Bai, hor dauke igual Maitek lan naundina sake hortan azken oso gutxitan sakatzen dola uterdin ibilida, baina sakea gutxitan iten duen jokaldie da. Eta sakekin entramentutan badabile ez, baina aurrelaritan igual hori aprobetxatzen du lehen sake hori mine iteko eta igual hortan eukidezake. Bai, batzuk badie sakatzaile oso ona dienak atzelari bezala, baina bestatzuik geixio kostatzeigu, eta ea zemoz moldatzean, eta minek iteko aukera dauken. Hortxe ba. Hortxe lau pilotari prest. Maite. Araro itea Maite horrein ikustie momentu honetan. Sake honatea du, bazartuta. Sake bueltan atzera Maitek. Alejandrak atzera. Ikain. Olatz. Beste. Mai, azkarra boster dira, Bai, launtzeko da. Bai, hori oso egiten du Maik, eta gaurre beharko du. Maitik. Dejada Maik, ekarri Maitek atzeaka Alejandrak. Gozo, bastartu. Arra pilotaka da. Ekarri Olatzek, ozta hor da Maik. Barreta sartu zaio, airez Olatzek atzea. Alejandrak zabaldu hortxe bote ez da ondo, harri hor emandazet horren. Bai, erdibiden gelditu da Maite ez, hor Alejandrak oiture dauket pilota guztiri asko askatzen dio. Eta hor zabalea pixkoa taldein dio eta Maite erdibiden, eta hortxe eukiko dure pixkoa lana Maitek ez, azkenen aurren neurri hartu hartzaio ez, batzutan hankata jokatzaizue, beste batzutan, eta hor da atzetik igual ez berdintasune ez, atzen denbora emateizue ikusteko pilota nola etorriko den eta kokatzeko denbora gehixio ematen do eta aurretik berriz mugimendu azkarragoak inberdie. Bolea zerantzuna Maitek, zabalea jokaldeia beta bildu Maitek. Hortxe keinua Olatzek atzea. Bai, keinuna zen, kasi Mai berare ez zuzten harrapatu du. Boleaz, txokora Maik, atzera arro. Olatzek motz galdiu zaio. Ekarri du Maik. Hor txokuan dejada, ekarri Maitek. Sopilota zaie zen, lanak, zabalegi ezkerrez zabaldu duen pelota hori Maik. Hor minin dio, hor txokuan. Baina meritu pilota hori eramatea oso ongindako jokaldi ezen, dejada, eta gero, hor katxondean ibiltzen gaez, goendik eta berak esaten do ez, ikasi behar dula lurren barna ibiltzen ez, pilotaik eramateko. Lurrea bota gabe ekarri. Baina meritu gehiok hasi ez, hor hainbeste kurtuta pilota hori eraman izana. Hortxe banakua, marka Gallon, Maite bere bigarren sakea. Alejandrak erditik luze. Oleaz, hortxe paganien, sartu da, baina aukera. Ai! Bina! Maitek.
Sartzea hasiko nio utzi indio, eta olatz atze xamartzeon, eta Bai, holakotan ibili beharko du pixkoat, ez? Elkar hartu beharra du ere bai, ikusi noraino tortzen den atzelarie, aurrelarie, olatzentzate berrie da, maitentzate bai, eta bueno, horre ukiditzazkea, ez? Pixkoat. bai, eta lehen ikusi daukin iten maite, eta Bai, ez usten harrapatu duen hortan, orduan, bueno, elkar uztartze hori ere falta zaio, azkenen, bueno, inoiz elkarrekin jokatu gabe ondoren, ba, eta batez ere maite aurren ibilita. Tira indio hor asko atea da pelota hoi, esku izemateko aukerazun, baino, uste baina askoz gehiago tira hilo, gaina etorri zaio eta ezin izan du buelta hau xake hoi olatzek. Eta xakez beste tantu bat. Magik, iruta bat. Sake oso ongin hasten duen pilotari da, eta horrek mina ikendo. Luze, motz, Gaina aukera guain ikusteu maite bolea sartzeko, eta hor oain gontan asko atzatu du, goitik atatako sakia. pilotaka da ona. Pelotaka da ona, bai. Ekarri Alejandrak aukera maitek, atzera motxantxen, baina ekarri Alejandrak, maitek moztu, aso Alejandrak, atzea maitek. Bastartu, ekarri Alejandrak, arro, atzea. Bai, horre asko ematen dio, eta pilotaka da oso naholatzen. Bastartu, baina eiman da. Eskutik. Oso atzin jarri du, eta gaina bazartuta pelotaka da oso ona. Bai, sei terdi ingurun zeuzken hankak Alejandrak, eta horre ezkerparetan sartuta gaina. Gutxi falta izan zaio, esku ongi sartu dio, baina pilotaka da errazen, olatzen eskutik. Eta bikote honek funtzionatzeko la behar du, ez? Olatz agintzen horratzetik, eta maitek badaki hori, eta bueno, keinu horrekin hori albidetu beharko du. Sakea erantzun Alejandrak, maite boleaz erantzun hor bizi maitik. Atzea bizi hor da latz, bildu, berriz maili, dejada txokuen, hor da maite, erantzun, boleaz, hor da berriz maite, erantzun. Zabaldu Alejandra naita, ekarri maitek. Oso gaizki joan daulatzez. Bai, pelotaka da bai. Atzea etorri berretzen oso zaila ezan. Maite oso ongi defentsa lanen, pilota oso zailak ematen ditu, maili oso ongi pilota moitzen, eta olatz hor ez dakit oso aurrea joan azeon, ez dakit. Ez dakit dejadan bildurrola, oso aurrea eta gehoak. Bai, posible da, baina maili pilotari luzea da, mailik nahiz da dejadan txokora urbiltzen baza, baina okurritzen baza pixkoa luzatzea. Bai. Oain indun bezala, bai, oso aurren jarri ez zion. Sakea boleaz buelta du maitek, atzea olatzek. Alejandrak beste inbeste, boleaz maitek txokora, moztu, ekarri mailik, aukera maitek, atzea bizi, bastartuz, eta hor bai pilotaka da ona, bai. Da, ikustea, hor txispakin ikustea. Bai, eta jokatzeko da hola, defenditu behar donen oso ongi defenditu do, oso pilota zaiek ere manditu, keinu ere ongindo, hasieran horri igual bono, zalantzatxo bat bin arten, baina maite jokatzeko da hola ikusten da, urdinek momentu zongi, eta gure partidu politie momentun. Sakie, eta bueltan polea zerantzute jo nortane, azkenen mailiri jartzeko denboa gutxi jo mate jo, eta sake bueltan intentzionazun hor zabaltzeko sotamanoz pelota zailezan, Juxamar hartu duen ikuste horre gantxo posturera igual bai urbildu dela, baino azpixamarretik hartu du. Bai, sotamano posturan. Gero hemen betikoa, baino txapare altu xamar dau, eta iarritzen da gaurkoan. Bai, lonatik, lurretik, desente altxata ikuste deu. Da, bueno, 5-3 markagailuan, bikote urdina horretik eta maili sakea. Sakea boleaz erantzun, txapa gainen, oir da erantzun da maitena. Zabaldu, maili boleaz bueltan, eta
hor, bai, hor. Eskun, bikain sartu zaio hor, eta txispa ondoilekin atea da, beak zematkin indarra, eskun earki sartu dut hor. Ze arriskue dauken hor boleakin, zentramentutan zerbait ikusua du hori da, bole hori ateratzen duen bakoitzen erasora pasatzen dela, eta tamainen horri biltzen bazo bolean tarte hortan, mina hundi egiten dula, eta goin ikusi da kontraerasoa, maiko songi moitu do gaina pilota, baina ikusi da boleaz, sekuleko tantoa lortu dula. Hortxa Maite sakea luze erdia, erantzun Alejandra, pitoloka bazartuz. Hor da Magi, aukera bintartea moztu, ekarri Maitek. Atzea oain, bazartu, ekarri Olatzek, luzego. Alejandra pareta itxekitea bain eskubiz. Maitek, ezkerrez. Bi pareta Alejandrak atzeatuz moztu Maitek, ekarri Magik, Olatzek. Magik aukera, moztu atzea. Eskuo bikain sartuta. Horrek badauke arriskue, eta hori oso ongiten duen jokaldi da Maitek, asko engainatzen bai, eta gaina hori, bolea hainona izatekin, zu txokora abitu garra zalenago, eta oso ongi, azkenen berdin balio do. Ba, eta hor, konfiantza pixka galtzi ekarriko jo Magiri, azkenen atzen gelditu gara. Eta zalantza ez, nola moitu edo, nola kendu bolea horire ez, eta hasiera honetan horrekin mineiten, boleakin mineiten. Hortxe bosnakue, Zabalea, ni uste boti ez dio laino nahin da Zabalea atatzen saiatu dela. Bai, botea motxamar gelditu zaio, eta bukaeran ez dakit ez aldatu ez, bai, nik uste bai ez. Bukaeran aldadula. Ez zen autu txarra, baina oso zabalentze hone, zabaletik zabaleiteko zai ezen. Bueno, errealo polike bai. Bikote gorri urdinentzako. Eta sakia, Magik. Sakia azpitik karri Maitek, bai, Magik, moztu, hor da Olatz. Atzea, bikain sartuta paretan, karri Alejandrak. Olatzek aukera, atzea, bizi, eman da. Beharki sartu berreieta ekarri du, boleaz Maitek, atzeaka Magik, eta hor, atzeaka etorrita. Zabalea. Txalo besteik ezin zaio horrei ez, azkenen hola botatzen denen. Bikaine pelotaka da. Oso nahi izan da, tantori. Urdin. Eta partidu politxe eta ona, lau pilotarin eskutik. Nik Alejandra berare oso motibatu ikuste, oso ongi. Pelota asko luzatzen, bizi. Eskatu jendio, oso sartuta partidun. Bai. Gogotxu eta gorrike, berea ongitxe. Sake hona zen. Hor Maitek dude indo, sartu eta... Bitik hor emandazet horren da... Lantzailek jarri zaizko sake horrekin Olatzi. Bai, hor sotzaman noz zeuk izan du aukeratxon bat boleaz beharren, baina dude indun hortan oso sake hona maien eskutik. Oain, erdira, bueltan, karri Magi berrize, hor moztu, hor da Maite, karri Alejandrak. Zabaldu, hor da Maitek, karri. Dejada, hor da Olatz, desde dejada bat atazaio, Sotamanoz. Maite hor da, Sotamanoz ez, egitxida. Aukera Maitek, atzea. Asko ibili beharra tantotan, ikeragarri. Ekarri Olatzek, bazartu dago pelota zan. Bildu Magik, txapagainen da, Bai, hor deja daitea joan da nik uste ez, hor ez da bakarrik. Jarri du ordia. Eramatea joan, aiatu den hortan deja daina izan dudula.
baino tantontan nekelanak bai, asko Asko ibili ibili da zen, alde batetik bestea olatzeke gero hor Zabaletzeko pelota zaila ekarri oso zaie. du. Hilean kautziu. Gutxiz, behartzen hor lurrea, joateko ere, hor azkenan kapauso hori oso zaie zen. Baina, kirrik Hortxe, jarraka bai. markagailun Pixkanan bai, aldea inda. Hor, sake falta hortatik. Aurreaka, bikote urdine, hor bin Maite atzea etorreta erantzun. Maili, atzea. Bai, bikote... Aztenen linaz ikuste duna olatz ez dugu ikusten haintzen Hori. ez aukera garbi Bai. ikusten da. Hor, leno, torre zaizke aukerak haintzen hasi danen beha atzen. Hori, pilota nik hori komentatu harrun ez dakit pilota bizixegoa badaun ikuste eta olatzei geixo komenitzaiola ez, olatzek agindu beharko lukeatzen, zulo geixo iriki Maitek hasieran egin duen bezala gero boleak iminein alizateko bestela defensalanen dabiltze era bat eta defensalanen ibiltzea Zaila seinale txarra izaten da ez. Bai, Maili gaina haintzen nahi danen pelota asko moitzo eta moitu azteitu aurkarik. Bai, Eta bueno, a ber, oaingo sake hau. Sakea ona, bastartutakoa. Oleaz, bai, hor txapapea juntzaio. urrena hobea. Bai, bai. Bai, horre ongi sartu da, baina egia da txapazpira alde indiola. Bai, hor, hasieran min indun, horitan. Txapa gainen bikaina eta zizko, oaingo ugoi horriz, txapapea juntzaio. 10garrena bikote urdinek, 10 eta 6, eta sakea Maili. Sakea oso azpitik hau, atzeak ekarriz Maite. Nahiko indo. Ekarri dejada txosta Oso erain ona. ez da hor, bai. Bai hor hain sakea Nik goitik. uste saketik ari dela mine iken ez du zuzenen tanto ikia lortzen, baina bigarren pilotaka da oso aurren gelditzen zaio, eta gero bigarren pilotakadan bai asmatzen ari dela ez, hor errestoan fuertexio egon barra dau, bueno, zalantzare indu baten obesten, txostan bile oso ongi da aldatzen, luze, motz, baina hor... Maite bolea oikentzeko azpitik ari Bai. da hor miniten ari zaio. Hor da honik uste aldea ez, olatzezin agindu zabile pilotaka da bigarrena Mailiri ongi etortza ez eolako, eta nik bikote urdin oso ongi ikustet ez, berea onginez, Alejandra isil-isilik atzetik baino berea onginez, eta gorrik hoxe, defentsa lanen gehiago erasoan baino ez, eta bikoteek funtzionatzeko olatzek horratzen nausitzea beharra dauke. Hortxe baten aldiek gorriek eskautakoa. A ber, ideak argitzituen. Partidu berriz ekindakoan ia aldatzeko modu dauken. Bai, eskoat agintza pasabarko lukea, orduan, bueno, pilota aldatu, beraien joku iteko, hoxe, batez olatzek funtzionatu behar da horratzetik, baina aukera ere euki behar da, azkenen Maili oso ongi da pilota moitzen, Defentsan zailea. defentsatik erasoa pasatzeko aukera askor ez du euki, eta eukidun bakar hortan, hoxe bolean txapazpira eta beste dejada txapazpira, markagailu momentu enten alde txori. Bai, aldaketa egin du pelotakin, baina ez du aukera ez du euki hor aldaketa hori sumatzeko jokun, seitun, utxeite horrekin urdinekin duelako tanto. Eta Maili aldiz, saketik mina handi jaiten, sake hau. Alejandra, erabat Maili animatzen ez, oso Bai, bai, motivatu bai. eta oso sartu partidu. Hor Maite, hor aukera olatzek, Maite sartu azkena momentuen, oso atzin ikusiu. Olatz, atzea, baino nahi bezala ez. Alejandra atze xao. Oain bai. Alejandrak asko luzatzen du pilota, bida guaintze pilotak da sartu du, hor ezker paretan gainea. Paretan, Mailik, atzea. Hor bai, gehiago aproixau du, zatuz. Aldeindako pelota,
Maitek atzea zabalduz, Maitek sotamanoz. Eta hor aukera Olatzek. Kasi eman dio berriz Mairi. Adi biliberko bor. Bueltan Alejandrak. Moztu Maitek. Karri Maitik. Maite atzea etorrita atzera zabalduz. Hor da Alejandra bildu ondo. Polea arraus jamar ez zaio ondo nahi bezala sartu. Nik uste gelditzea edo joan dela, ematea eta hor Olatz oso gaizki jarri da. Hor Olatz. Olatz beranik zalantza deixentekin ikusten torratzetik, ez da bila insuelto mugimendutan. Duda ikendo, bai. Ez da, nahi bezala ez dio soltau. Eta duda gehiago da mazki, ez, hanga pausotan. Alejandra suelte oso ikustet, bueno, askatu pilota, pilotak da honak gehiago ditu. Eta tantontan agindu du, tarte baten tanto itxeko modun izan die, baina gero esamarra da hori, bueno, bi hoikei tanto itxeare kostengo dela. Hortxe, beste aukera Maitik saketik hasteko haintzen. Bolea zerantzun dio Maitek. Maitik atzea. Olatz, azken momentun, ezkerrez, aukera Maitik. Txapagainen bina artea, hor da Olatz iritsi. Zabaldu Maitik, hor bai, hankata. Osongi da pilotan, Mai osongi da mugitzen, hor da airen da bilzki. Pelotak adabakoitza intentzioekin. Eta hor Zabaleko pelota hoi, benetan oso itxu. Baiza hor hankata osongi jokatu do, eta hor zaiezen botela izterren, aurratuta pixko eta airez, baina Lanzailek maitentzako, tezin izen du txapagainen jarri. Eta hortxe, azken tanto hauek urdinek pilatzen. Eta zazpi tanton aldetxua markagailun. Oleaz, Maitek erantzun sake horri. Maitik atzea, Olatz erantzun ona, bazartuz, Alejandra erantzun baita. Maitek aukera, atzea. Bai, Alejandra ere bastatzez pasaio beak luze jartzeu, eta hor... Bai, eta batez, bai, atzea bota eta arrotuta bakarrik Alejandra ire mine, pixkoa moitu inbar da, hor pixkoa saiatu ezkerparetan sartzen, pixkoetan kata jokatzen, bestela oso lasai da bile. Zabaletik bildu Maite. Hau pilotaka da hobea. Sartuta, ekarri Alejandrak aukera, Olatzek. Luze. Eskubiz, erantzun Alejandrak. Oleaz, Maitek binartea, erantzun Maitik. Olatzek aukera, atzea. Hor Olatzek moitu barko luke pixkoat, esan nahi dut atzea bakarrik botata zaie da biokei ezkerrez mineikia, airez saiatu da. Maitek erantzun da Maitik. Moztu, atzea Olatzek. Binartea, ekarri Olatzek, hor bai, sartu garrian. Bika, Konfiantzakin Alejandra, Bai, ezkerrakin oso pilota zaiek ateratxo, Bikain, oaine, Maite, oso atzea etorreta launduz. Maili bestaimeste. Airez, utzi indu, baino aukera. Alejandra dejada, ez? Hor askatzea jondan ikustez, zerbaiten nahiko zuen, baina hor motz gelditu zaion hortan. Ez dakit. Bai. Baina errepikapenen ikusiko, baina, hor moztea, bai. Moztea, ez dakit. Bai, bintzat ez du ondo jo, gorri, aspaldeko partez marka joa. Bai, eta nik uste hor Olatzek asko luzatzen da, baina zuzen luzatzen balen bada hor mingutxiten dela, azkenen denboa ematen dio atzelariri berrize pilota bilartzeko. Hor badaki eta gehiago moitu harko luke baten moztu, besteen pixkoat horratzea hankata, bai, Zabaleare badaki botatzen. Horrek geixio agindu beharko luke. Maitek, arro, paeta jota eskubiz erantzun Alejandrak. Olatzek aukera atzea. Bai, ezkerra pilota. Karri. Beste aukera Maitek, zabaldu, atzeak akatorri eta Maitik erantzun. Boleaz, ez, utzin dio. Atzea, zitik.
Berri sartuta, bikain, Alejandra. Atzeo, pilotaka da, eharra olatzen partetik, ezkerrez, ekarri, Alejandrak. Atzea, zabaldu Alejandrak, Magik, Maitek bildu, Magik, sotamanoz, hor da Maite, jaso. Atzea, Magik, azkarator, hor da, olatz, ekarri. Magik, txapaganean, luze, ekarri, Maitek, Alejandrak, luze. Ona, pilotaka da berriz. Ona, ekarri aukera Maitek, luze, azpitik. Dai hor keinu. Luzez, Magik, launtzea txapaganean, ekarri. Olatzek, pelota, oso zaile hau zailue, bai, oain gontan. Hor pilota oso zailera mando, Oso zaile, bai. Magik epailei betu joztekit bigarren dan. Bai, ezakit. Baina, azken, beste pelotaka da, ja, buruz gain, sona. Eta tantuntan hor, haintzen ibili die gorriek, baina... Baina, minen gabe da bilkie pilotai, bai, arpegiz bai, baina pilotai erasan gabe zenbaiek berriz kontrara hartzen duen bakar hori nahikoa dauke mineiteko ez, da nik uste hor da hola gaurko aldean momentun. Sake motza, sotamanoz erantzun Maitek. Ui! Hor bai eskunkateatu zaio, bai. Eta hotzea guztet jundala, baina ikiarrik gaizki. Bai, pasatzen da batzutan, hor gorpile pixkoat ematen dio zonen eta autu hona zen, ongiten duen jokaldi badelako, baina... Bai, Maite gaina, ja, txokoako pauzu egin da zegoen, baina... Eskumuturrekin eman dio. Hortxe ba, tantoa gorri. Ez ditu utxeitago asko urdenek, baina, bueno, berdin bale jo. Sakea Maitek, luze, bastartuta. Karri erantzun. Atzera. Alejandrak, luze, zabaldu. Hor, olatz. Atze xamarratik etorri da. Eta ez du. Zahalekoik beti izaten dizaiek, kontrapauso bat matea eskatzen dulako eta gorputze beste aldea jiratuta eman behar hori, baina hor pauso bat gehiago behartzun. Bai. Berrize, tanto urdin, eta Magi Sakera. Eta kadatxoi ezin lortuta da biltza bikote gorreie. Pasatzen utzi doen gontan erantzun olatze, oso aurrien hartu du Magik, bina artea hor, ekarri du olatze gozta-ozta, atzea, airez Maitek, ekarri Magik, aukera Maitek, ez zai, paretatik bueltan. Paretatik bueltan, bai, horre nik uste argizula dejada, nik uste txokoan inaizula, goiko posturetik eta gero bukaeran tiatu indio pixkat ez, ezker pareta alde horta eta hor, ja, zelantza gehiago. Ez da ondo jarri eta ez irezen du. Txapagainen nahi bezala utzi, 16 garrana, 16 eta 8 tantun aldie. Eta bentaja polete partidun parte hontan. Oain bai, erantzun bikaine olatzek, Alejandrak atzera. Hortxe hainduz, aukera Maitek. Bina artea, ekarri Magik, olatzek, ezkerrez. Gaizki jotako pelota hoike azkenien esperata sartzean hori txarra galditzei eta aintzia pasa behar duen hortan, da berrize defentsa. Alaxe da, bai, ustez agintzeko pilota duzunen da hor baztertzen denen, ba, zai izaten da, erasora pasatzea. Moztu Maitek, karri Magik. Alejandra, karri ezkerrez, ondo, Maitek. Bina artea berrize azpitik, karri Alejandrak. Maite, ezkerrez, txokon utzi,
Zabale, Alejandrak bildu Maitek. Maili, aukera. Olatz, motx, geldiu zaio horre. Dejada, hortxe, baiau da Maitek. Atzea Mailik. Olatzek, bai. Mailik, aukera, atzea. Maite, Olatzi. Atzea, Mailik, boleaz Maitek, txokotik, zabaldu Mailik, zabaldu Maitek, zabaleti zabalea. Bai, horre, nekelanak asko da bitz. Txokuntzeon geldiuta. Defentsalanen bike ongi moitzen, da oso ongi Maili alde batetik beste da bizki, Maite berare defentsan. Eta tantontan eukido, ez? Maite berak zerbait gehiago iteko, baina bueno, aurrelari ez izaten beste zantzu bada, ez? Azkenen horre... Azkar erabaki berreko gauzak izate eta azkenen... Eta bukatzen, ez? Ba hor zerbait gehiago behar izatea pilotari, ba bueno, dejadan bat, beste zerbait bilatu, ez? Eta igual hortxe ba dau aldea, ez? Eta Mailik hartzen dunen kontrara pilotakada bat behar dula bakarrik mineiteko. Eta Alejandra bera oso ongi atzetik gaina. Mailik, aire zerantzun Maitek. Atzea. Pelota bazartuta, ez da iritsi pelotaka da hoi txapa gaina, basko bazartuta zetorren eta Olatzek ezin izin du ekarri. Ba, 18 bikote urdinantzako, lautonton faltan. Bueno, lehenengo partidun Olaxeko buelta ikusi du, sinetxi barko hauire gertatu lehikela. Da guain bezala ikuste genuen, Bai, Olaxe da. Bat haintzen eta konfientzaz betek eta beste berriz bezinen da bar, baina, bueno, buelta ikusi dut, eta ber, oen kontan. Beste ikuste dugun, ba, ikusleentzako, ba, eta hortxe, Sake da oso ongin azten guainek, ia sakez tanto indio guain motiboleaz, bueno, txapazpira joan zaio, baina sakez kasi sartu dio, ez, eta horro ongi da. Hankata, luze, zalea. Hortxe, ba, 9. tantua bikote gorri jentzako. Ea saketik Maitek. Eta sake bueltako aukera izaten sake ona. Oso ona, erantzun. Alejandra. Ondo konfiantzakin ikustea Alejandra, Pelota ibikain Alejandrak. Beste hainbeste Olatzek. Aukera Olatzek, luze. Atzeatu Maite launtzea. Mailik bai. Atzeatu eta bazartu Mailik. Erantzun Olatzek, aukera Mailiri. Binartea, erantzun airez Maitek. Olatz. Alejandrak moztu, hor da Maite. Maili sartukoa, hor zabalea, hor da Maite, ekarri Mailik. Luze, zabaldu nahita. Olatz, oain bai, bildu ondo. Ongi bildu gaina. Ongi bildu pelotaka da oso ona. Hortxe, lagotxe tanto adbertzuen behentzako, eta beste... Bai, Maite nik uste horra aurren bintzat defentsan oso ongi dela, ez? Ongi dela moitzen, asko da bilki Mailik alde batetik bestea, eta Olatz dela bizka zalantza gehiago, ez? Hor Alejandrakin buruz-buruko hortan, Alejandra bere igual lasaitxo ikusten da, ongi jarrita, eta hor nagusitu beharko luke, ez? Atzealde hortan, bikote honek funtzionatzeko. Baina Alejandrak, zabaleako bidean jarri duen bezala, behin beintan Olatz, beak beste pixkat behartuz. Erdi-erdiko sakia, erantzun Alejandrak, airez jarrekoa. Pelota zaile, ekarri, Maite gozazta. Atzea. Ekarri Olatzek.
ezkertu zaio horre, baina ondo Alejandra, Maitek aukera, atzea hor asko. Laundu nahien hor sartu da Maite, baina Bai, asko da sartzen ikusten dolako defentsalanen nahi diela erabat, ez? Eta hori aldatu beharra hortan, boleakin minin dezake, baina guain erdi pasatako pilota zeuken. Bai, bolatzentzako hobea zen. Bueno, este tanto bat urdinantzako, 19. Eta ia, Maien sakea. Sake erantzuten airez, bestela bikaina da Maite, eta hor sake huelta. Bai, horre, hankazpitik, bai, kasi Maite jodota ongi, baina Alejandra bera oso ongi. Eta nik Alejandra gaur oso ongi, Gainez hartuta edo esaten den bezala konfiantzakin, Maik berak transmititzen duen konfiantza horrekin ikusten zaio Alejandrari, ez? Pasadillo. Bikote hau modu honta, erne. Airez, erantzun Maitek, dejada txokoa, hor bai asko emandazikoan txapa dejada, azkarra eta gaina asko sartu da paretan. Emandadako dejada zan. Baina esaten nahi gana da, ez? Saketik aidela mina hundi egiten. Hor Maitei da, eta gaina oso pilota zaieke bai ematen saketik, baina asko idan azten eta bigarren pilotak adakin asmatzen. 21 eta 10 markagailuan, azken sakea Maiintzako, Olatzek erantzun. Baztartu Alejandrai, eta ez hor asko baztartu zaio, goiko posturatik joa du. Eta 11. bikote gorriantzako. Bueno, mendik aurreak guk partida irabazi nahi baue, behantzako. Bai, segidan. Lantzaile, baina ezinezko ez. Hortxoa Maite sakea. Sakea luze, baztartuta. Eta ez da iritsi, sake hoi. Tanto sakez Maitentzako. Eta bueno, 12. Bai, ongi, sake hona izan da, ezkerparetan hor asko itxin dio Alejandrak, ongi sartu dio, baina bueno, sake hona hor ezkerparetan sartu. Hortxe, bikote gorreia alkarri animok emanez. Sinisten. Posible ala. Sake ardia. Boleaz. Txosta ere nahien. Erantzun Maik eta atzea Maitek. Sartu intzaio paretea eta hor azkenien aintzea oain Maili. Sotamanoz Maitek erantzun. Atzea Maik. Oso atzea Olatzek. Baztartu intzaio Olatzi. Maili. Zabalean aita luze, erantzun Boleaz Maitek. Atzea Maili, oso atzea ezkerrez. Erantzun Maitek, Olatzek. Olatz. Alejandrak, luze. Bi atzeleiek, luze jokatzen. Airez, zabaldu Maitek. Bildu Maik, bina artea, karri Maitek. Luze. Olatzek. Bikain erantzun, baztartuz. Eskubiz jarri da Alejandra. Maitek, atzea. Alejandra, luze. Baztartu, karri. Olatzek, Maik atzeatuta. Bina artea. Bai, hor zalantzain dut dituzte, sartzeko bai, duda bain duta, ja, geho. Gaina etorri zaio bizkat, eta horre bolea, sotamano, eta azkenen... Ba, ez arrez.
22. bikote urdinentzako, hasiera politxe, bikote urdinek, eta puntua. Nik uste bikote gorri partidun puske handi baten defentsalanen ibili dela, alde batetik beste ibili du batez Maite Olatzek aukera gutxi bere aginte hori hartzeko, eta kontrara bikote urdin oso ongi esango nuke. Maik oidun modun pilota alde guztietan moituz, aurkari deserosoine ibiliz, saketik hasita, eta gaur esango nuke Alejandra on batekin, atzetik oso ongi utzi dio, pilota eskatu behar denen, eman bertzenen emanez, ezkerrakin pilota zaiekatea jo, eta erakutsi du txapelketa hontan bikote honei irabazteko asko jokatu beharko dela. Maik gainak lautu erdia irabazita konfiantza bete-beten dago, eta gaur kontane hori antzeman da. Nik uste olatu aparra hartuta edo esaten dena, txapel bat irabazi duzunen azkenen horrek burun ematen dizun konfiantza hori hor dago, naiz eta egun txarragoak izan burulan hori hor dago, eta, naharitzen da pilota moitzeko dauken modun, eta gorritan berriz, elkar ongi uztartu beharreko detaietxoak badauzkea, mendik aurrera hobetu beharko dituenak, denborare hobetz hori imateko, eta segi egin behar du lan hortan. Hoi da. Eta, oain pilotarik iritzi jasoko itxeu, estanea gerturakutu zaizkigu laizter, eta ze sentsazio kontatzizkiguen kantxan. Neskak, zorionak, Mai zurekin hasiko naiz. Nik uste zuek hasita buka partidu errain duzuela. Hasieran pixkoak kostatzen zenez, Maite aurren berri da, berak boleakin mina hundi egin do, eta hor pixkoat zero sogo, harrapatu zaitore baten bolea horrekin, baino geroia baita arte hartu eta zuek zuen joko oso egin duzue. Eskerrik asko lehenengo, hasieratik bazekin partidu gorra izango zala, Olatzek atzean asko emango zebala, eta gero Maite, naiz eta atzela izan, aki aurreko joku horretan bebai mina egiten, eta esan dozu moan, hasieran nik uste dut boleakin igual min gehiago indoztala, velozia sartze zebala, gero ez da izan frontoi erreixa jartzeko, batzutan bota arraroa egite zeban, nik uste gero aurrera hori Alejandra atzean segura ikusi hotela, nire aurrean txispakin, konfiantzakin, eta gustora egindako partiduakin. Eta lehenengo partidu, lehenengo garaipena, eta horrek beti konfiantza ematen do gainea, orduan, zorionak eta hasiera ona. Eskerrik asko. Alejandra, te hemos visto muy bien, ¿no? Al final, jugar en primera en un campeonato de parejas, y tienes buena compañera también delante, y hoy te hemos visto muy bien, con confianza y soltándole además a la pelota con confianza. Sí, la verdad que con la compañera esto además muy tranquila y juegas más tranquila, más a gusto y pues mejor. Y además ahora sí, la verdad que he estado bien, lo único la zurda y que hay que practicarla. Pero por lo demás bien, la verdad. Pero te hemos visto muy metida en el partido, animabas constantemente a Maggi, te hemos visto además que cubrías también muy bien la cancha y ahí detrás, de tú a tú con Nola también has andado muy bien. Sí, la verdad yo creo que en los partidos el estar metido y además animar a la compañera somos dos, ¿sabes? Si la compañera falla, pues a tope las dos juntas y eso. Que muy bien, muy bien. Habéis empezado muy bien, primer partido, primer punto ganado, entonces a seguir así y zorionak a las dos. Gracias. El micrófono yo lo he puesto, ¿verdad? Sí. Neskak, hasieran esko nuke hobeki hasi zatela, batez Maitek bolea min gehiago indula, baina egia da gaur defentsalanen gehiago ibilizatela erasoan baino eta zaila dela defentsalanen partiduk aurrera atatzea. Nik uste ez garela guztiz partidan sartu. Kostatu zaigu biak jartzea, eta gure lehenengo partidua zen batera, lehenengo toma de kontakto. Eta alitzan duguna egin dugu, baina horren agian asko sartu gara eta faioak egin ditugu, ez da guri sartu dizkigutela, baizik eta faio batzuk egin ditugula.
Oida, maite, maili aurren deserosoa da, oso ongi moitzen do pilota alde batetik beste ibilizaito, boleakin saiatu za, hasiera lortu dozo, baina gero egie da, defentsan bai, baina erasoan zailtasun gehiokin ikusi zaitula. Sí, Maggi adelante pues mueve muy bien la pelota y no es lo mismo desde atrás. Cuando le ves cómo hace las jugadas, el colocarte ahí, pues bueno, sí que me ha costado igual un poquito más el poder compaginar. Yo creo que no le he dejado ni a Olatz el meterse ahí un poco, era como precipitadas, yo creo que no nos centrábamos y bueno, ya quería y luego la volea, pues bueno, si no te sale, pues al final te vendes. Y ya le hemos dejado ahí, o le he dejado pelota pues para que me mueva a los pies y a lo que ha querido he intentado, he llegado, ya le he defendido alguna, pero no es alguna, hay que defender mucho más y bueno, este es el primer partido y ya le iremos cogiendo el tranquillo. Bai, da ez, bikote bezalare berrie da, zuek elkarrekin jokatzea eta ikusten da uztarketa hortan lan pixkoatin barra daola ez, elkarru lertzeko, eta hemendik aurrea hortan saiatu beharko zu eta aurrengo partidu hobea atatzen zaizuen. Eso es, tenemos ahí tiempo, yo creo que podemos hacerlo muy bonito y pues con intención, ganas tenemos yo creo que las dos, para mí es un placer jugar con Olatz y bueno, intentar llevarle pues en esos cuadros delanteros un poquito mejor y ahí estaremos. Gaur azkeneko hoxe pelotaren iritzik, ze esan ditue haitu ditxeu, eta urrengo jaialdi datorren hilean bilan izango txeu, ostiralen. Sopuertara joanen urteroko zita daukugu antxe, eta beste jaialdi bat izanen da handik eskainiko duna, eta txapelketa egia esan ikuste hasiera polite, ez? Atzo bertan Erraintzarren partidu gorra atea zen, nik uste tanto onak izan ziela ikusteko, gaur hemen promozio mailakoak asebete gaito, buelta eta guzti partidu polite eskaini diutelako lau pilotarik, eta hau bibikote berri polite zen ikusteko, urdinek nik uste bigarren tartetik aurrea nagusi izan diela, eta merezita lortu duela puntu hori. Bai, hoi da, merezita da, gorreiek ez dile utzi, baina gehiago izan die bikote urdina, eta ja puntu banatzen hasi die, aurreneko puntua, Iturriaga eta Orbegozok aurrena lortu duena, eta beste puntua Barrokal Perez, datorren ostialen esan bezala Sopuertan izango gea, hilean bilen, arratsaldez, eta han beste bi partidu lehen mailako izango diteu. Halaxe da, plazer baduzue ordu arte, arratsalde onona pasa. Urren arte.